Askotan agertzen duzu zure iritzia publikoki. Zure jarduna dela eta zure kontrako pintadak agertu dira. 3 bertso nahi duzun doinu eta neurrian. Izketan hasten naiz eta kolpez, hartu ohi dut abiada, publikoa naiz neureak ditut, labana eta besarkada. Baino neraino iritsi zana, nire etxe aurre bertara, zikindu dute fatxada, egin dutenan gisara, lehortuztua pintada. Ta naizta egin nahiko zidaten, alzuten moduan traba, beldurra daukat baina morrua, asko zaundiagoa da. Beldurra daukat baina morrua, asko zaundiagoa da. Sarri gehiegi baloratzen da, igual sinzeritatea, zeren doainik egin liteke, bizi osoko kaltea. Eztarrian dut ahots kordetan, estutzen nauen katea, nik daukat borondatea, nahi dut denontzat bakea eta ongi izatea. Baina txikia da azken baten gure euskal jendartea, ta feminista batentzat zaila gauzak argi esatea. Ta feminista batentzat zaila gauzak argi esatea. Azken aldian feminismoak badauka nahiko altavoz, ta asegara bide horretan, ez dit eta ospin tragoz. Nik gaurko drama ospatu nahi dut, tribuko kidekin ardoz, jakintxu naiz hainbat datoz, batzutan dut
nik hainbat poz, sarri betetzen naiz malkoz. Eta barkatu jendarte maite, ez bazaudete hain ados, nire iritzia emango baitut gero ta indarra handiagoz. Nire iritzia emango baitut gero ta indarra handiagoz.